gozoin desberdinak ziztatu dizkigu. Zuge berberak, zuge bakar batek, ate berean joka bizitza daramagu. Zirrikitu bat ere ireki ez den atea. Nola bestu arte inauteko gai gara, itxaropen ezakin arte jarraituko dugu leko. Zugeak irekitzen ez dire, ateak arri askoren kontra egin dugu estropozo. Gai beraz egindako harriak guztiak ere ekaitzak berriz ere etxetik kanpo harrapa